Atal honetan, bi puntuen arteko distantzia nola kalkulatu esplikatuko du. Horretarako lehenik A eta B bi puntu orokor edukita formula orokorra kalkulatuko dugu, eta ondorioz A eta B puntu konkretu batzuekin adibide gisa kalkuluak egingo ditu. Orduan, A ekisa ia puntutik B ekis B IB puntura dagoen distantzia kalkulatzeko, osatzen duten bektorearen modulua kalkulatu behar da. Horretarako, AB bektore honen bektore hori osagaietan deskonposatuko dugu. Alde batetik VX eta bestetik VI, kalkuluak errezagoak izateko. Beraz, Pitagorasen teorema daukagunez, hemen angelu zuzen bat edukiko dugulako, ondokoa daukagu. Kateto karratu, gehi kateto karratu, batuz eta bere erroa eginez, distantzia lortuko dugula. Orain, goazen aztertzea VX eta VI zein diren. VX, osagai horizontalan ez taldatuko, ikonstante mantentzen delako. Beraz, VX kalkulatzeko, soilik XB, ken XA egin behar da. Eta berdina eginez VI-rekin, kasu honetan X ez denez aldatzen, VI izango da. IB, ken IA. Beraz, formula honetan datuak ordezkatuz, distantzia kalkulatzeko geratuko zaigun formula XD ken XA karratura gehi IB ken IA karratura. Demagun adibide gixara A puntua bat bat izango dela. Eta B puntua bost iru. Beraz, atikan bera dagoen distantzia kalkulatu nahi badugu, ondoko egin behar dugu. B puntuaren X osagaiari A puntuaren X osagaia kendu behar diogu. Eta hori dena karratura egin. Eta horrei gehitu behar zaio B puntuaren I osagaia ken B puntuaren I osagaiaren arteko kenketaren karratua. Kalkuluak eginez, lau karratura 16 gehi bi karratura 4 berdin 40 unitate. Bigarrenko atal honetan, zuzenki baten erdiko puntua nola kalkulatu esplikatuko dugu. Zuzenkia A puntuak eta B puntuak osatutakoa izango da. Erdiko puntuari M dituko diogu. Horretarako, osagaiz osagai kalkulatuko dugu. Lehenik XM kalkulatuko dugu eta ondoren IM. XM kalkulatzeko XA eta XB dauzkagu. Beraz, XM, oda, erdiko puntuak edukiko duen X osagaia, onera kalkulatuko da. XM berdin XA gehi XB zati bi. Hau da, beraien arteko media kalkulatu behar da. Berdina egiten badugu irekin, IM berdin IA gehi IB zati bi. Bi formula hauek erabiliz, erdiko puntuaren osagaiak kalkulatuko ditugu.